egunon, zer modu zaudete? Etxean goxo? Atzo hasi genuen adin berri, saio berri hau, adinekoek etxean ariketa fisikoa egin alizateko. Atzoko ariketak egin altzen dituzten? Bueno, egin ala ez arduratu, gaur beste saiotxo bat daukagu eta ariketa egin alizateko eta gorputzak mugitzeko. Saioek atzo, gaur eta aurrerantzean ere ondorengo dinamika izango dute. Lehenik eta behin, ariketa fisiko egingo dugu Inigo Bitzensekin batera. Eta gero, nirekin mindfulness egingo duzue lasai bukatzeko. Bai? Ulertuta? Erraza da saioak jarraitzea. Zuek, zuen etxetan, guk hemen egiten duguna errepikatu beharko duzue. Imitatu. Eta listo. Bai ezta? Danok prest? Bagoazen Inigorekin gorputza aktibatzera. Kaixo Zurine, kaixo dano, igual hemen gatoz, gaur bigarren egune, espero atzo dana ondo juti, ni egixe esan oso gustora honintzen. Eta gaur rengo bena da, bi elementukin nengo entrenamentu bat, ibiliko aulki bat, eta nik kasunetan ibiliko ketebelo bat, baina zuek eukiko zuen etxin, hortzik eukiko zuen esnekaxa bat ibiliko zuen ariketa bat eitxeko, eta nik kete hau. Beste barik, beste ariketa batzuk, atzoko morun hasikoaz, beroketa batekin, mami horrekin, eta lusaketa o lasaitxasun egoera horrekin. Bale? Beste barik, hau pasuek. Atzoko lez, berotzen hasikoa, behitxik eta gora arte, da suae, dano galdala, nik etxoetenako bisetan. Bale? Hasikoa txorkatiekin. Aldakara, hainka bat atzin, bizkarra zuzen, borobil txiki batzuk etxen, beti behoreka mantenduz, aldatze dut, eskerrakin atzera, puntu barenen, eta astiro. Artikulazio ikusti moduko, behitxik eta gora arte. Hainka batzen dut, pixa batera, belaunekin. Zuzen eta astiro. Bi albo batera eta bi bestera. Bat, bi erdira, astiro, bat, bi erdira. Bat, bi erdira, bat, bi, buelta. Beste bi askanak, erdira, bat, bi erdira. Da honengot, irunaka aldatzen. Borobiak aurreratu eta atzera bat, bi, iru, gelditzena eta atzera. Atzerantz, zabaldu eta aurreratu bat, bi, iru. Aldatzen, bat, bi, iru, azkenak, atzera aurrerata, bat, bi, iru. Oso ondo, hainkak zabaldu, nire mokorra baino zabalo, buru beti erdixen, ukandu gora, bizkarran rotazioi bat, baina bizkarra zuzen. Hori da, oso ondo, astiro. Oso astiro. Bale. Sorbaldak, bezu oso motz, ikutzen, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar, bestera. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Bixe batera, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, eta hamar. Dagoen, bixe batera, motz eta atzerantz. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Bat goxan, besti behian. Lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Ukandu gora, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, behatzi, hamar. Da hemen bertan, esku gora, bat, bi, bizkarra beti zuzen, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, suabe, behatzi, hamar. Eskatu bizkat, oso ondo, esku mokorrera, gora eta bera, behatzeu gora, bat, behatzeu gora, bi, iru goixan, lau, bost, sei, eta esker eta eskuma. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, oso ondo, sortzi, beratzi, eta hamar. Bueno, hasiko gara, tramankuluk ibiltzen, hasiko gara elementukin, da lehenengo elementu izango da, silla bat,
Jarten gara beti, atzo esan gendu moduen, aulki horren puntan, bizkarra beti mantentzen, zuzen, bale? Ezuk albotara, eta hasiko gara, sorbaldekin aleginduko naz, nire belarrixek ikutzen, bale? Suabe gora, bat, bi, eutzi, bost eta azkena, bat, bi, eutzi, oso ondo. Suabe, bizkarra zuzen mantentzen, kaxa bat eusten ongo aina modun, atzoen gendun lez, beti paralelo, bale? Lurrakin paralelo besoiek, lurrakin paralelo beso bisek, sorbaldak ez dire heltzeten, bizkarra zuzen, lasai sorbalda horiekin, eta suabe, mokorretik atera, eta gora. Astiro, mokorretik atera, suabe, bi, hartu arnasa, bizkarra zuzen, iru, hartu, astiro, estutzen dut, tirrin hori barrure, hartu arnasa, bixe batera, 6, suabe, hartu, 7, suabe, mokorretik, 8, bi askanak, bat, eta askena. 2, askatu bizkat, atzo esan gendune, alegindu, apurketa honetatik urteten, mokorra sartu, tirrine tope, sorbaldak kanpora, bizkarra zuzen eta kokotzori hor, bale? Da hortik gengo benara, alda benak hemen, bale? Sorbaldetan eta lezino irik espada, hor, eta bestelan holan, bale? Da gengo gune da, nire sorbaldakin erdirantz, hartu arnasa, eta alda benak, ukalondu goxan, sorbalda, eta erdira. Hartu, bi askenak, bat, bi, askatu apur bat, urrengo ariketa, hasiko gara, struktura bloke hori ondo mantendu, mokorra beti firme, tirrine beti barrure, oinak lurre ikutzen, eta atzoen genduen ariketa bat hartuz, orpo hori biztaratu. Bizkarra zuzen, ego zu hemen, o lagundute. Laguntzen gara, kolpe, eta zuzen. Eta euki hor, 5 segundo. Eta 5, 4, eutzi, 2, 1, aldatu. Suabe, bizkarra zuzen, mokorrin, eta 1. Hor, 2, suabe, 3, 4, 5, bale, ezin bada, kolpe, eta 1, 2, 3, 4, 5. Kambio, berriz, 1, 2 eutzi, 3, 4, 5. Oso ondo, beroketan askanengoko ariketa, eta izango da, bardinen lusatzen eta atzoen gendu modu. Bezuk luze, kaxa bat eusten ongo aina moduen, fuerte kaxa hori, eta lusatu hor, eta ezin bada jarraitzen dut hemen, kolpeinde, edo esku mokorrien, da alba da hor. Oazen, 1, 2, 3, suabe, 5. Gorputzeko atal bat mugitxu barik, hainkaba lurrera, besti luze, eta 1, 2, oso ondo, 3, eutzi, 5. Oso ondo, hasiko gara, ariketa aktibuk eitzen. Beroketa ia ondo inde, beroketa guzti ondo inde, eta hengo gune da, 5 ariketa. Bale? Lehengo lau ariketak, laguntzakin bada ero ez, baina aulki horrekin. Bale? Eta 5. azkena, ez nekaxo horrekin. Lehengo ariketa, aleginduko naz, hainkak, nire mokorra baino apur bat zabalo jartzen, bale? Belaunakin kanpora, zuzen egon barik, apur bat zabaldu, eta puntak beti kanpora. Laguntzakin, lehengo 5 laguntzakin, hartzot arnasa, eta leginduko naz, bizkarra zuzen, igon 1, eta suabe, berriz eseri, 1, berriz gora, 2. Venga, gertu danok, hainkak zabal, bizkarra zuzen, laguntzakin, 1, 2, eta gora, 1, hartu arnasa suabe, 2, hartu arnasa, suabe, 3, suabe,
ba, lau. Hartu arnasa suabe, bizkarra zuzen, bost. Astiro. Deskantza apur bat, bizkarra zuzen, eskuk. Belaunen zabaleran, hartu arnasa, bat. Astiro, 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 ikutu, bat. Bi. Lurrakin beti paralelo, besoiek, pixo askoeko kaja horrek, hiru. Hartu arnasa suabe, ba. Lau. Hartu. Bost. Eta astiro, askatu, jaigarriko gu, sorbaldetan, eke puntu hori, ondo itxen dugun seinale, eta honengo gune da, hasieran hasi gara, laguntzakin, gero hasi gara, gorputzakin, ardatzakin, 90 gradota, da hon, apurua geixa, bai? 45 graduko angulo horretan, alba da, beste lan jarraitzen gu, beste amarraitzen, kolpe inde, laguntzakin. Ezin bada, jarraitzu laguntzakin. Beste danok, gora eta gora, eta hortik, hainkak zabalik, gertu, hartu arnasa, sartu tripa, ba. Gora, suabe, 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 ikutu, bi. Astiro, ba. Hiru. Eutzi besoiei, gora, lau. Astiro. Bost. Oso ondo, hartu arnasa, 5 segundo. Azken aurreko ariketa, gure ipur masaia, lantzeko horretan, beti vertikala, beti ondo, lumbarra mindu barik, eta leginduko gara, hainka hori zuzen mantendu, bai? Eta rotazio txiki batekin aldakakin, ipurdi landu, eta horpuek gora, bizkarra zuzen, laguntzakin nahi bada, aulki batekin tope, apoiuko hainka hori beti flexio txiki batekin, eta hainka hau, eskuma, kasu honetan, astiro, ez dutu ipur masaia goian, hortik gora kaltegarri, hor nahiko, ikutu, beste horpoa, bat, ikutu, bi, ikutu, hiru, ikutu, lau, oso ondo, bost, amarrengou, 6, astiro, gorputza aldala, mugitxu barik, 7, 8, 9, 10. Aldatzot hainka, bilatzot eskerra, bizkarra zuzen, bat, bi, hiru, lau, bost, kolpeinaldot, 6, 7, 8 astiro, 9, 10. Azkenengoko ariketa, pentsa esnekaxa batala, da leginduko nazena da, gainetik pasaten, zeinatzera, zein aurrera. Berrizatzera buelta, gainetik. Hau izango zen etxindakoen esnekaxa bat, beran parin jarri, bat, gora, berriz. 90 gradora, atzera, da beste pausu txiki bat. Bi, astiro, gora, hiru. 90, lau. Gora, hor. Oazen. Bost, suabe. 90, atzera. 6. Gora, oso ondo, ba, 7. Gora, 9. Venga, ezin da ikutu esnekaxa hori. Eta azkena, 90. Jarraitzot berriz, beste hankakin, gilditxu barik, hartzot arnasa, bizkarra zuzen, 90, bat. Gora, pam, pam. 90, bi. Gora, atzera. 90, hiru. Bilatu hor. Larogeita mar. Bost azkenak.
Hiru azkenak, hiru, bi, bizkarra zuzen, eta azkena, gora, 80, atzera, oso ondo, bueno, gaurko ariketak eginde, honengo bena da, jarraixan, luzaketak, eta hau basue. Luzatzen hasiko gara, goitxik eta bera, atzoko lez, kolpe, eta gorantz. Gurutzatu gabe, eskuk ez gurutzatu, hortik eta gorantz. Arnasa hartu lasai, bota luze. Hartzot lasai, bota luze. Hartu arnasa beti aldatzeko, ukanduek berantz, ez tiratu buru horrei, baizik eta ukandukin berantz, eta utzi hor. Hartu lasai, bota luze. Hartu, esko bat atzetik, besti goitxik, helduta, luze. Hartu lasai, bota luze. Hartu arnasa aldatzeko, helduta, oso ondo, berriz gora, venga, gurutzatu onbai, sartu buru horretan, bilatu bizkarra ize hori, vale? Biribildu ondo, hartu lasai, bota luze, hartzot arnasa, gerrira, atara tripa hori, eta gora, luze. Hartu lasai, bota luze, berriz buelta, hartu arnasa, gurutzatu, venga, pilatu hor, biribildu ondo, hartzot arnasa, berriz gora, mokorretik, tripataraz, helduta, hartu lasai, bota luze, ondo, lodi hori gora, kolpe hemen eta berantz. Hartu arnasa, helduta, ondo, zabaltzeot, mokarra baino zabaldu ondo, kolpezko batekin mokorrien, da bakarrik gora, hartu arnasa, eta luze goitxik, oso goitik, segi luze, hartu arnasa aldatzeko, helduta, hartu arnasa, luze goitxik, oso ondo, gerritik berako, aulki batekin, hainkak parera, apoiuko hainka hau, blokeotik kanpo, flexinoi punto txiki batekin, eta hainkak parera, bizkarra zuzen, eutzi, arnasa beti lasai, alba da kolpein barik, beti gogoratu, sorbaldak, puntu bat baino geisha, alegindu sorbaldekin, oso ondo, hartzot arnasa, eta kanbio bestera, lagundute bada, ezin bada, mai edo aulki batekin ikutzen, eutzi, oso ondo, aldatu, gurutzatuko gurutzatu, eskerra aurretik, apurtzot mokorra, bizkarra oso zuzen, ipurdixaz atzeran, kolpe hor eta bizkarra zuzen, mantendu. Baja burue eta utzi hor. Beti hartu lasai, bota luze. Hartzot arnasa, gora, eskuma aurretik, bizkarra zuzen, berantz, eutzi hor, eutzi,
Bale. Bi arnasketa, bi azkenak, hartuko gu toper arnasa, hartu arnasa, goxan, segundo bi eutzi, eta tope fuerte berantz. Bale? Hainkak parera, gertu, venga, ba. Hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba. Suabe, gora, biribiltzen, hartu arnasa, segi hartzen, ba. Orain erlaxatu egingo gara. Garrantzitsua da gorputza nekatzea. Horrek askotan buruari ere laguntzen baitio. Baina garrantzitsua da ere burua lantzea. Lasaitzea, harmonia bilatzea, goxo egotea, eta horixe egingo dugu orain. Inigorekin egin duzuen moduan, nik egiten dudana zuek etxean egin beharko duzue. Ados? Gogoratu, horretarako behar dugun gauza bakarra, aulki bat edo esteria bat izango da. Garrantzitsua da gorputza nekatzea, horrek askotan buruari ere laguntze baitio, baina garrantzitsua da ere burua lantzea. Lasaitzea, harmonia bilatzea, gure buruarekin goxo egotea, eta horixe egingo dugu orain. Inigorekin egin duzuen moduan, nik egiten dudana zuek etxean egin beharko duzue. Ados? Eta orain, ezer ez egiteko unean sartzen gara. Jarri zaitez modu egokian, bizkarrezurra zuzen, tartetxo batean, geldi eta tente egoteko moduan. Hartu segundu batzuk, zure arreta gorputzera eramateko eta eroso sentitzeko eserita. Esfortzu handirik egin gabe. Tente egotari eutsiz, jarrera duina mantenduz. Begiak itxitea dituzun arren, zure begirada aktibo dago, konektatuta. Zure aurrean dagoen zerbaiti begira egongo bazina bezala. Begirada konektatuta ez baduzu, pentsamenduek eta fantasiek eraman egiten zaituzte. Deskonektatu egiten zara une honetatik. Zeure burua pentsatzen harrapatzen duzunean, arreta gorputzera eraman. Ez duzu besterik egin behar. Askatu pentsamenduaren tentsioa. Har ezazu atsedena gorputzean. Seguruenik, beste pentsamenduren bat agertuko zaizu berehala. Baliteke etorkizunari edo iraganari lotutakoa izatea. Gero, halako mandatua egitera joan behar dut. Atzo enuen horrelakorik egin. Ondo dago, normala da. Konturatu bezain pronto, bueltatu arreta zure gorputzera. Atseden hartu gorputzean. Gorputzak ere sorditzake pentsamenduak. Min sentitzen dut hemen. Enago ondo eserita. Mugitu egin behar dut ondo esertzeko. Konturatu zaitez, ez zarela gorputza sentitzen ari. Gorputzean pentsatzen baizik. Ondo dago. Normala da. Bueltatu arreta gorputzera. Gorputzean hartu atsedena. Arreta gorputzean jartzen ez baduzu, pentsamenduen katea jartzen da martxan. Ez borrokatu horren aurka. Hori da normalena.
pentsamenduak daudela konturatzen zarenean, bueltatu arreta gorputzera. Gorputzean hartu atsedena. Pazientzia izan zeure buruarekin. Pentsatzera ohituta zaude. Eta zure ohiko funtzionamendu horrekin bukatzeko, bueltatu gorputzera behin eta berriro. Jarraitu horrela pitxin batean. Zeure burua zerbaiten pentsatzen harrapatzen duzunean, bueltatu arreta gorputzera, behin eta berriro. Litekena da zein zaila den, pentsamenduek eramaten naute momentu oro, nik ez dut honetarako balio, eta lakoak pentsatzen hastea, lasai, hori da normalena. Zeure burua kritikatzen edo epaitzen hasten zarenean, pentsa ezazu beste pentsamendu bat besterik ez dela. Eta eraman arreta gorputzera berriro. Hartu atsedena gorputzean. Litekena da, halaber, etsipena agertzea, eta lana bertan bera uzteko gogoa sartzea. Ikasteak adin jakin batean nagia sortzen du. Zertarako saiatu, zahartzaroaren inguruko aurreritzi ezkorra barneratuta duzu. Zaharrek ezin dute gauza berririk ikasi. Gauza bakarra egin behar duzu. Konturatu noiz duzun arreta gorputzean eta noiz deskonektatzen zaren gorputzetik. Noiz zauden pilotu automatikoan eta noiz zauden zure gorputza sentitzen. Hemen eta orain. Zeure buruari estutu gabe. Ez dago ezer jokoan. Jolastu. Besterik ez. Orain, begiak irekitzen joan, eta gorputza leunki mugitzen. Astean zehar, jolastu gorputza sentitzera. Beti duzu eskuragarri, beti zurekin edo zeinunetan egin dezakezu. Zure pentsamenduetan galduta zaudenean, itzuli gorputzera, orain eta hemen. Behin eta berriro, behar beste. Aste ona izan dezazuela.